Bere ibilbidean urak ziklo bat osatzen du. Baso bat ur edaten dugunean berria dela uste dugu, baina errealitatean ez da hala. Erreten honetan bildutako ura Domikon eta Endaran biltzen da. Domikoko urtegiko urek hornitzen dute Endarakoa, gure hornitzaile nagusia dena. Biek batera ekoizten dute 3 zentral hidroelektrikotan, 1.200 etxebizitzak beharko luketen argindar beharra, beti ere soberakin garaian. Endaran eta Jaizkibelgo iturrietan bildutako ur guztia, Elordira bideratzen da, ur edangarriaren tratamenduko estaziora, eta hemen gure etxebizitzetara banatu aurretik tratatua izaten da. Leku honetan egindako lanari esker, gaur egun gure etxeetara iristen denura konfiantza osoz kontsumitu dezakegu. Bildutako urean hainbat zikinkeria aurki ditzakegu. Partikula solidoak, materia organikoa, burdina eta manganesoa disolbaturik, bakteriak, eta hauek ezabatu egin behar dira. Lehenbizi, disolbaturiko metalak erdoiltzen dira. Erdoiltze ganberan injektatutako ozonoaren eraginez, partikula solido bihurtzen direlarik. Jarraian ura birmineralizatzen da, bere korrosibotasun altua murrizteko, eta hodiengan eragin litzaken kalteak eta etxez etxeko banaketako sarean uraren kalitatearen jaistea saiesteko. Ondoren, nahasketen ganberan, erreaktibo kimikoak gehitzen dira, partikulen agregazioa errazten dutenak. Horrela, partikulen tamaina handitzen da eta ondorengo banantzea errazten da. Modu honetara dekantagailuetan partikula handi eta astun hauek ondoan geratzen dira, eta ur garbia aldiz ur azaleraino igotzen da. Ondoren, metro bateko lodiera duten areazko iragazkietan zehar iragaten da. Iragazki hauek aurreko prozesua igaro duten partikula txikiak gerarazten dituztelarik. Azkenik, kloroak gehitzen zaio eta pH-a doitzen da. Horrela, edangarri bihurtzen da eta ezabatzen dira mikroorganismo mota guztiak. Elorditik, tratatutako ura banatzen da eskualdeko 5 udal hurbiltegi nagusietara. 4 Irunen, Iparragirre Bekoa, Iparragirre Goikoa, Ibaieta eta Buenabista. Eta bat Hondarribian, Errandonea. Guztiak batuta, 50 milioi litro ur edangarri biltzeko edukiera osatzen dute. Ur hori guztiak gero 2 udalerrietara banatzen delarik. Bidasotar bakoitzak 300 litro ur edangarri jaso ditzake behar duenerako erabiltzeko. Etxeetan, uraren erabilera efizienteagoa egin genezake. Kanila bat tantaka aritzeak egunean 30 litro ur galtzea eragiten du. Zenbat aldiz tiratzen diogu komuneko kateari beharrezkoa ez denean? Industri prozesuetan ere behar dugu ura, gure kaleen garbiketan, gure aisialdian. Hala ere, elitzaiguke asko kostatuko uraren kontsumoa murriztea, erabilpen arrazionalagoa eta efizienteagoa eginez. Arraska edota komuneko zuloa zakarrontzi bezala erabiltzeari uztea ere, elitzaiguke asko kostatuko. Ponpaketako 6 estaziok, kolektorearen ibilbidean zehar banatuta, ura bultzatzen dute araztegirako bidean.
Estazio hauetan jasotzen dira solido eta flotatzaile handienak. Ura Atalerrekako hondakinuren estazio araztailera iritsi aurretik, kolektoreak Jaizkibel mendia zeharkatzen du, 480 metroko tunel baten zehar. Hemen hondakinurak depuratzen dira, itsasora jaurtikiak izan aurretik, eta horri esker gordetzen dira itsas eta kosta ekosistemak egoera honean, guztiok goza ditzagun. Gero, egunen batean, berriro kontsumituko dugu ur hori. Hau da uraren zikloa, eta zaindu egin behar dugula erakusten digu. Egia da, azpiegitura bikainak ditugula, baina egia da ere guztion artean ura gutxiago kutsatzea, eta zentzuz kontsumitzea lortzen ez badugu, azpiegitura horiek ez dutela ezertarako balio. Azken finean, zer gara urik gabe? Ura da bizitzaren oinarri.